Goizeko 11etan dute hitzordua jeltzaleek eta sozialistek lehendakaritzan, Harrera gelan. Bi alderdiek jaurlaritzari egonkortasuna emango dion hitzarmena sinatuko dute. Akordioaren garrantziaren adierazgarri, Inigo Urkullu lehendakaria bera ere ekitaldian izango da. Hitzarmena Andoni Ortuzar Euskadi Burubatzarreko presidenteak eta Patxi López sozialisten buruak sinatuko dute. Ostean, 3 izango dira komunikabideen aurrean. Errenta altuenei zergak igotze aurre ikusten duen akordioen bitartez 1.500 milioi gehiago bilduko dituzte 3 urtetan. Gaurko familia argazkiak herri akordioa irudikatuko du Bizkai Burubatzarreko presidentearen ustez eta jarraitzaileen babesa eskatu du. Akordio honek egun dugun etzairik handienari aurre egiteko lagunduko dauzku, langabeziari aurre egiteko. Gure familiak, lagunak, herritarrak zigortzen dituen langabezia. Sozialistak ere posik ituna legealdiaren benetako hasiera izango dela diote. Que mañana da comienzo de verdad esta legislatura. EH Bildu eta Alderdi Popularra momentuz akordiotik kanpo daude. El apoyo del Partido Popular a ese gran pacto de estabilidad. Arantza Quirogak egonkortasuna ziurtatuko lukeen hitzarmena eskaini dio Urkulluri.